Bete geroago Bermeon oraindik nabariak dira suteak utzitako kalteak. Honela geratu da herriko udaletxea. Eraikina hustu behar izan dute. Eta orain sailak banatuta daude eraikin ezberdinetan. Bitartean, kalteak izan dituzten familiek laguntza psikologikoa jasotzen jarraitzen dute. Eta Nardiztar Jon kalean eraikinak suntsitu ostean geratu diren orubeen inguruan hormak altxatzen aritu dira egun hauetan. Sute honen ostean, Bermeoko bizilagunak inoiz baino elkartuago daude. Herrian biderkatu dira elkartasun keinuak. Gaur goizean, apirileko feria dela eta Bermeoko Sevillana taldeak meza girotu du. Bertan, beste herri batzuetako koroek ere parte hartu dute. Mezan bildutako dirua kaltedunentzat izango da. Asteburu honetan, hainbat ekintza izango dira Bermeon. Kirol lasterketak herri bazkaria guztia laguntza emateko. Lehenengo minututik zeuden bermiotarrak elkarrekin, batak besteari deitu zioten etxetik ateratzeko. Bestieri bati bertxoten danari, bajatu zaitzazie, porque zue daue beko kalian da dana, zue, ikaragarriko zue zen da. Astebete beranduago, elkartasun keinuak leku guztietan. Supermerkatu honetara sartu eta kartelak daude jarritak jendeari laguntza eskatzeko. 6.000 euro bonuetan, etxiek galdu dabin familizentzak, etorteko bertora eta hartxieko bihar dauina, eta gero etxerako bihar izaneko dakoien gauze, sartenak, mantak, jigi aurre gauzek mondu. Eta hoin gauz beba hitzen, kliente bakotxak donaten dauen dirue, eroskik emoten dau beste horren gaine. Lagundu betein bidea, buru bet. Baina pena dauz beste batxukotak, jarek izako. Danan laguntzinue bide da gizau izango da, jentitzarto gelditzu de. Golpe handizek jasan izan dauz herri honek. Pasadan urtien ikusi dugu eun urtiek bete izan diela galerna gertatu zana. Uholdiek uholde nagusizek izan zela 83 eta 30 urte beteten diez aurten. Eta momentu txar horretan, eta zutien ikusi dugu bai, olako momentu tragiko batetik, zelako humanidadiegaz jentiek erantzuten dauen, zelako elkartasune dauen, zelako apoiue, dana emoteko preste jentie, eta oso ondo urteten dugule. Herri zen komentadan moduen, esan da purtsu bet pasadako inundazioak errekordatzea. Gauza bat da, tragediz pasaiaku eta gure kuadrileko jenteari tokaiako, beste aldetik esan positiboki ikustearen zehozer, jentaren laguntza zandala oso ona, eta horretaz, ez dakit, arrotuta gauza. Inguruko bai Urdaibai elkarteak kontu korronte bat ireki du. Dagoeneko ia 3.000 euro batu dituzte. Eta ostalariek ere bat egin dute taberna galdu duen familiari laguntzeko. Datorraztien, daue tximinoen jornada gastronomikie, da horregaz ingu txo batzuk emini tabernatan, asoziazioen tabernatan, dago dauina imini lagunduteko, da horregaz utxekaz, aporta da purtsu bet. Guztiek dakite elkarri lagunduta aurrera egingo dutela.